Joan den irailean, Euskara Bideako zuzendari kudeatzailea Arakama jaunak eta ni neuk estrategia hori irudikatu genuen toki entitateekin eta Euskara irakasteko zentroekin elkarlanean, bai publikoekin, bai gizarte ekimenekin. Lankidetza hori Euskara Ora kanpainaren ingurua sortu zen 16 urtetik gorakoen artean Euskararen ikaskuntza bultzatzeko. Duela urte batzuetik ona mugarri bat da, matrikulaziorako eta helduentzako euskarazko egutegiaren hasiera. Azken kanpainaren harira pozik egoteko arrazoia daukagu, euskara ikastea erabakitzen duten ikasle helduen kopuru gero eta handiagoa da, urtetik urtera gero eta gehiago baitira euskararen aldeko apustua egiten duten personak. Eta egia esan lan honen emaitza frogatu eginda jaso berri ditugun azken matrikulazioen datuekin, jauzi kuantitatibo eta kualitatibo garrantzitsua izan da eta merezi du aipatzea. Izan ere, aurtengo ikasturteako matrikula orokorra 122 hazi da. Igoera hori bereziki esangurutsua da hastapeneko mailaren eta A1 mailaren kasuan, doako baita deialdiaren oinarrietan, ezarritako gutxieneko baldintza betetzen dituzten ikasle guztientzat. Horrela, matrikula kopurua 2024ko iraileko eta aurtengo iraileko igo da 154 baino gehiago. Era berean oso garrantzitsua da gainerako mailetan matrikularen batez besteko hazkundea 120tik gorako izan baita gero eta hobeto finantzatuta bait daude. 2026 honetarako gizarte ekimeneko euskaltegia finantzatzeko bideratuko partidak 2.650.000 euro izango ditu. Eta ikasleentzako laguntza 175 gehiago pasaren urtean baino. Datu horiek guztiak erakusten dutenez, zerbitzuan erreztasunak eta kalitatea ematen direnean, Nafarroako gizarteak erantzun positibo ematen dio euskararen deiari.